lotua gai baten inguruan, eta gai hori izango dira sekretuak, bai. Sekretuak, mila motatako sekretuak ikusiko dituzue saioa bukatu bitartean. Eta hasiko gara lehenbiziko sekretutik, bai. Ikusten zaituzten, inkluso bertsolaiak ura edaten eta hola. Eta gaztute rollo domingero, bakit Igandia dala, baina aztu Ruper. Eta ingo deu larun bat atxaldea izango balitz bezala, bai, kantatu, portatu, azteko arrazoi bategatik, eta da, askoz okerragoak gehala igandetan larun batetan baino, eta bestetik igandetan doble kobratzen deulako, bai. Eta zeatik kobratzen deu doble, ba, saioa igandean baldin bada, saio ostean ezin degulako parranda ikein, eta bezperan ez dare. Ze, nire promesa dakazue, atzo hemengo inorretzala mozkortu. Ze mozkor profesionala gea, ojo, baino kulamentuakin. Bueno, edo hila denak. Orduan, lehenbiziko sekretu da badakizue eta horren baitan giratuko duena, bai. Ikusten baldin baten bat igandeko jarrerakin, ez du balio. Aprobetxatu, larun bata da, bilar ez dakagu lanik, ateak kubatak. Ez den esplikatuko hau zer dan, hau bertsoa da, itxibegiak eta gozatu. Txalo beroa, Urtzi, Ixak, Sierra, Jamoa, Jon, Jokin eta Mane. Altza gaula muzez. Nola beti prestatutan bertsolaria edo zertako nola beti prestatutan aritzen gaien gainean gabiltz misionero postura. Saioa abiatu data gu entzuteko prestatu. Saioa abiatu data gu entzuteko prestatu. Ta inor gaizki baldin badabil dimisioa eskatu. Bertsolaritza zabaltzeko etorri gara gaur gara. Bertsolaritza zabaltzeko etorri gara gaur gara. Usurbilera iritsi garen misiolariak gara. Misio zaila daukat bainaiz, top sekretean arloten. Misio zaila daukat bainaiz, top sekretean arloten. Tom Cruise adina gustatzen baitzai, bere arreba Penelope. Amabosgarrenez usurbil gogorik ez dugu galdu. Amabosgarrenez usurbil gogorik ez dugu galdu. Berriro ere sorprenditzeko
misioa daukagu. Gaurkoan kantatuko gera, ta publikoak inbusti. Gaurkoan kantatzeko gera, ta publikoak inbusti. Beti biezela, publikoakiko kompromisio ta guzti. Misiorik ez edukitzea izan liteke kaltea. Misiorik ez edukitzea izan liteke kaltea. Baina olakotan nahikoa izaten da misioa izatea. Lauetan batek behar dunez makarraren desioa. Lauetan batek behar dunez makarraren desioa. Ea gaur ondo betetzen degun jarritako akzioa.